pasiotik egiten direnean gauzak hobeak izaten dira, eta horri buruz hitz egin nahi diguzu, ezta, Arantxa? Arratsaldeon. Bai, bukatu da zinemaldia, bukatu zen aldez aurretik musika 15aldia, eta orain dator beste, hainbeste distira edo hainbeste arreta pizten ez duen beste zera bat, eta hori da Passion for Knowledge, ezagutzeko irrika edo pasioa, eta Bilar du hasiera, eta aste osoan ostirala bitartean, Donostian, Vitoria Eugenian. Eta ekimen honen helburua da zientziarekiko irrika ereitea. Baita ere, ni bezain ez jakinak direnentzat, pitin bat ez jakintasun hori konpontzea, baina batez ere gazte jendea erakartzea zientziara. Zientziak garrantzia handia du bizitzan, baina ez da islatzen gizartean behar bezala. Jende gehienarentzat kultura esaten duzu eta datorkigu gogora literatura, musika, margolaritza, eta danak ezagutzen ditugu, baina esaten diozu edonori esan bi musikaren izena eta berehala botako dizu, edo margolarien abestek ez badare Picasso edo Velázquez aipatuko dizkizu, baina zientzialaria galdetu eta ez dakizkigu zientzialarien izenak. Ez da jakin nahi ere agian, ez da? Batzutan nolabaiteko distantzia dago. Bai, distantzia dago. Eta alare, alegin handiak egiten dituzte. Alare gero arrakastatxo, Juan Ignacio Perezek esaten digulako, naukasi buruz hitz egin zigun, bertso zientziai buruz hitz egin zigun, hilarak egoten die, jende zain egoten da, eratsegin baten eta divulgazioko kontuei buruz ari garelako, etxenik edago, honen atzien. Etxenik edago. Esango dugu, ni itzaldiro manten edo beste gona izelako lanean egon ginen, baina jendez gainezka, jende gaztia esaten duzuna zeuk, eta parte hartzea sekulakoa zen, eta dinamismoa bai, eta, bueno, azpimarragarria oso. Esan behar da, sarrera librea dela, bete artean. Beraiek gomendatzen dute aldez aurretik izena ematea, hola, aseguratzen dezu, lekua izango dezula. Bertan, baino, bai, niretzat unkigarria da ikustea jendea hortan interesatua, eta ez, hau, ez dakit nola esan, zinemaldiaren pareko zerbait da, baina tarteka urtean zehar, egiten dira beste zera batzuk, beste hitzaldi batzuk, ez dakit Higginsen Bosonura asmatu zenean, eta han hilarak sartzeko ere bai. Etxenikek esaten du, Etxenikek gure ikusle guztiak ezagutuko dute, Eusko Jaurlaritzako sailburu izandakoa da aspaldian, eta fizikaria bera, eta berak esaten du, zientzia estetikari dagokionez ederra dela, kulturari dagokionez garrantzia handikoa, eta ekonomiari dagokionez erabakigarria. Zientzian dago gizartearen etorkizuna maila handi batean, eta ez diogu hori aitortzen zientziari. Eta gizarte kritiko bat, Juan Ignacio askotan esaten digu, ezta? Gizarte kritiko bat eratzeko, piezak eskaintzen dizkizula, jakintza minimo bat izan da, herritar moduen bebai? Bai, eta gainera, Etxenikek askotan azpimarratzen du sormenaren zera, ezta? Ze topikoak dio, zientzialari bat dala persona bat normalean errealitatearekin ondo moldatzen ez dana, arraro xamarra, baina ez da azpimarratzen sorkuntza. Eta hain zuzen, Passion for Knowledge emanaldi hontan, azken egunean, bertsolariak egongo dira, beti eskaintzen zaio euskarari atal bat, kasu honetan sormena eta bertsolaritzaren inguruan hitz egingo dute. Baina desberdintasun bat badu, sormenari buruz, zientziak eta gainerako kultur atalek. Txilidarik gabe, ez legoke aizen orraztea, Picassori gabe ez legoke Garnika. Berriz, zientzia, Newtonek arkitu izan ez balu gravitatearena, urrengo batek aurkituko luke, edo urrengo batek edo urrengo batek. Zientzia kate bat da, eta kate horrek zentzu batean ditu erraldoi batzuk, eta beste txikiak izan da, baina bataren bestearen gainean jarrita handitzen da. Newtonek esaten zuen,
galdetzen ziotenean nola de Montre intzun aurkikunde izugarri hura, eta berak esaten zuen, urrutira aliatu naiz, gora aliatu naiz, da aurreko erraldoien bizkar gainean jarri naizelako. Hor segida du. Eskilara bat da. Zientziak eskailera bat da. Hori da, edo kate bat da. Eta inbertsio bat? Eta inbertsio bat. Nahi zenuen, eta inbertsio bat. Ez gastu bat, inbertsio bat. Nik uste dut alare urte gutxitan beti, ez dakit, gauza txarrak aipatzen ditugu, baina nik uste dut Euskal Herrian gauzak gero eta hobeto egiten ari dirala maila honetan. Eta iruditzen zait, diru ekarpenak ere bai, ez? Espainia mailan asko handiagoak izan dira murrizketak zientziaren arloan Euskal Herrian baino. Baina hor sartzen den ahalegin guztia, eta ez dirua bakarrik. Passion for Knowledge-ek zabaldu nahi duena, gogoa, jakiteko gogoa, ikasteko gogoa zabaltzen bada guztion onerako izan bada ere gabe. Bai, eta gainera ikusita horren beste jende erakartzen duela, bintzat, baikortasunerako Nobel sariak, motiboak badaude. Eta ez bakarri Nobel sariak, baita ere zientziaren alor desberdinetan mundu guztiak aitortzen die, ospea aitortzen dien personak datoz, oso interesgarria izaten da, bai. Nik rekomendatuko nioke edo nori, are ni bezain ez jakintzua baldin bada ere, jutea. Bai, bombila pizten zaigolako, geuri be bai, gu besaiatzen gara programan, eta egia esan, besteak beste Eluierretik Ana Galarraga etorriko zaigu, eta berak hitz egingo digu jardunaldiei buruz, zeurek badabiltzatelako bai gainien, eta besteak beste esaten digu ikerketa barriak eta rosetarriari buruz hitz egingo dugu, eta egia esaten dugu, zerra, hemen guztian hasten dalako, eta hori da, ikerketa berriek esaten digutelako azken batien nondik gatozen, eta zer egiteko nik askotan pentsatzen dut, ni denbora galtzen ari naizen bitartean edo zein euskerietan, gustatzen zait pentsatzea badagola hor jendea, nere bizitza hobetuko duena lanian nik denbora galtzen dudan bitartean.